Bermeoko EAJ-PNVk Gaztelugatxeren gainean aurkeztutako mozioa onartu du gaur Bermeoko udalak jeltzaleen aldeko botoekin eta EH Bilduren eta Gusanen abstentzioekin. Gaztelugatxe inguruan garraiobide kolektiboaren erabilera sustatzen jarraitzeko, oinez bidezko konexioa garatzeko eta biotopo ingurura garraiobide kolektiboa erabiliz heltzeko informazioa zabaltzen laguntzeko eskatu dio Bermeoko udalak Bizkaiko Foru Aldundiari. Aipatutako neurriek beste batzuen artean ibilgailu pribatuen erabilera gutxiagotzen lagunduko dutelakoan, etorkizunean ibilgailuentzako azpiegituren garapena beharrezkoa izanez gero, udalerrietako gune urbanoetatik ahalik eta gertuen egiteko eskariare luzatu dio udalak Foru Aldundiari. Aritza Baroak EAJaren izenean emandako prentsaurrekoan bere alderdiaren helburua turismo jasangarri bat lortzea, Gaztelugatxeko San Juanek dituen baloreak behar bezala azaltzea eta turismo honek Bermeoko ekonomian zuzeneko eragina izatea dela azaldu du. Era berien, udal honek erakundeen arteko alkarlanien sinestuten dugu, alkarlan hori konstruktibo esan bidegane da, eta horren adibide diez, martxan iminiko dugu zen, eta ja aurkeztu dugu zen hainbet iniziatibe be, eta hori da EAJak aurkeztutako mozinuen balizuen imini gure dugune. Alde batetik, Bermeo eta Gaztelugatxeren loturie injartuko dauen bizita gidatuen zerbitzu edaku, bizita gidatu honek, bizita gidatu izatiez aparte, garraio publiko bidez edo garraio kolektibo bidez Gaztelugatxera aiegateko, San Juanera aiegateko modue emongo daue, eta horrek bestiek beste, hainbat helbururi erantzuten txo. Exactamente, udal gobernuetako zen 3 helburu nagusizeri. Bat, sostenibilidadie, garraio kolektibu eskainiz, hau da, ibilgailu pribaduen erabilerie murriztuteko neurren artien eragine okingo dauen neurri beti izango da. Bigarrena, Gaztelugatxe ez dela parke tematiko bat jentieri erakustie, hau da, bizitak idatu horretan, Gaztelugatxeko benetako esentziz ezein zen azaldu bidulakon, Bermeo-Tarrontzako San Juan zer dan, San Juanez zer suposatuten dauen, San Juan historizen zehar zer izan dan eta zer dan gaur egunera arte, zela mantendu dan, ze ingurutan dauen, informazio hori geuke monbidu. Argi geratu da izen San Juanen baloriek zeintzut izen, eta hirugarrena reversiño ekonomiko hori, hau da, turistek etorri datoz, ez da iziela egin San Juan ikusi, eta gero eskapa, espadase, barriro bueltan geure herrire etor daitzezela, bertoko beste turismo aukera batzuk baliatuteko, eta bertoko negozizuetan gaztuek egin daizien. EAJaren mozioa onartu den ezoiko bilkuraren ostean, beste ezoiko bilkura bat egonda, Gusanek eta EH Bilduk joan den hilabete amaieran egindako eskariari jarraiki. Bilkura horretan SOS Gaztelugatxeren mozioa kontuan hartzea eta Aldundiari Gaztelugatxeko parkina bertan bera ustea eskatzea bozkatu da. Lehenengo puntuan Gusanek eta EH Bilduk aldeko botoa eman dute eta EAJ abstenitu eginda. Bigarren puntuan ordea oposizioko alderdiek alde bozkatu badute ere, jeltzaleek kontrako botoa eman dute. Bozketa hauen ostean, EH Bilduk eta Gusanek emandako prentsaurrekoan, EAJaren udal gobernuak berriro ere SOS Gaztelugatxe plataformaren eskariei bizkarra eman diela esan dute, alderdiaren interesak herritarren interesen gainetik jarriz. Alderdi biak arduratuta agertu dira EAJak aurkeztutako eta onartutako mozioan aparkalekuen inguruan agertutako jarrera dela eta, bestalde, udalaren gardentasun falta ere salatu dute. SOS Gaztelugatxek egin jauzen eskaereri lepu emontzo Eusko Alderdi Jeltzaleak Bermion. Eta herritarren interesan aurretik, euren interes alderdiko interesak imintzaue aurretik. Beti alderdiaren interesak aurretik imitzen. Bere jarreri gaz argizten dau herritarren iritzize, eskaerak eta elkarpenak ez direla bere lehentasune. Are gehiago, oztopatzen ari diez eta gure ustez, udal gobernuek hainbat ekimen komunikabideetan zabaltzen dabil, nazta hitzeko gaize. Gu pentsaten du, eta Bermiotarrari hau gure etxau helarazi, da ez gaitzezen trampan jauzi. Benetan interesaten dozkune, benetan preocupen txona herrizeri da, ze pasako da San Juanea, zer dau pasaten, zeitxik eskara enteraten ezetaz.
Ez gaitzezen desbie tematik, esaten, municipal bat imingu, edo, rutegi hauek inguz. Rutegi hauek gaur egunien etxoi prekupeten herritxarrari. Herritxarrari prekupeten txo, ia abidien ondizungan, ia norentzat esango dan. Auzokidiek, auzoko pertsonak, ia zertxasoko hau inortik. Edo nino bizikalidadek baju hau okingo badaui, hori prekupeten dau. Ergeri, ia zeitxik ez da neitzen maibet agente guztizekaz, zeitxik horrek proiektuek hainbeste jente implikeko badau, zeitxik ez da ditxuten bai diputazioe, bai Bakizoko herrize, bai Bermioko herrize, auzokuek, zeitxik ez da ditxuten horre pertsona danak maire. Zeitxik ez da ditzen hau transparente, modu transparentien. Izan gaitzezen bermiotarrak exigentiek eta exigidu egun jakin gudule gure herrizen zepasaten dan. Zebenetan altxorra badan guretzat San Juan altxor modure tratada egun. Bere aldetik SOS Gaztelugatzek ere prentzaurrekoa eman du. Prentzaurreko horretan haserrea adierazi nahi izan dute beraien mozioa EAJarena baino lehen aurkeztu bazen ere osoko bilkuratik jeltzaleena lehenago pasatu delako. Plataformak gaurko osoko bilkuran gobernuaren aldetik kontraesanak ikusi dituztela esan du eta neurriak mahai gainean egoteaz posten badira ere operatibotasuna falta dela uste dute. Hori ez dugu ulertzen. Udalak aipatu ditu behin eta berriro martxan jarriko diren neurriak, hartuko dituen neurriak. SOS Gaztelugatzen neurri horrekin, neurri horrek mahai gainean egoteaz posten da, baina uste dugu publizitateaz aparte, operatibidade bat ere eskatu behar dela neurri horren gainean. Eta momentu honetan ikusten duguna da aldundiak urratz gutxi eman ditula bide horretan.